egon. Jai barka. Pasala zai. Zaldibian bizi nintzen eta udaletxeak ni ez dakit zenbat egunez etxean egongo nintzela bermatu behar omen zuen. Kontzentra, manifa eta mendimartxa pila bat. Zenbait mendimartxa, zenbat. Itxasondoko danelek esaten zian. Gogorazi ezaiezu nola ibiltzen ginen duela 30 urte, baserri, mapekin bertakoei esplikatzen, baserri ondotik pasatuko zitzaiela, bidea edo azpitik tunela. Hasieran inork ez zigun sinisten. Sinestezina zirudien. Eta zuhaitzak. Zenbat argazki zuhaitzenak. Argazki asko ditugu. Nik orduan ikasi nuen rapelatzen. Legorretako zuhaitz batean 24 ordu basa ondoren jaisterakoan burua ez hausteko. Prentxaurrekoak, jende anitza inguruan zituzten prentxaurreko haiek. Eta kartelak, Wordarekin egiten genituen kartel haiek. Edo lagun informatikariei kartel txukunak egiteko eskatzen genienen. Gogoratzen, Beasaingo alkateari sudur luze bat jarri genionekoa, ez zitzaion bat ere gustatu. Zundaketak, obren txikizioak, eta Ordiziako udaletxea. Azoka goiz batean, Ordiziako udaletxeko balkoira lepoa kateatu genuenekoa. Nirekin Ibon, note dabil gaur egun, gaur ez dut ikusi, Mariaretzera bidea oztopatu, 4 lagun, 2 bidoitan, besoa, helduta, eta zipaioak. Gora eta bera, argazki gehienetan. Eskabadoren gainean protestan. Manifestazioak, hitzaldiak, zenbat hitzaldi. Eta Itsasondoko udaleko ordezkariak. Zinegotziak hemen da. Noizkoa da argazki hau? 2006koa. Itsasondon herri galdeketa egin zenekoa. Oraindik gogoan dut PNV-koa nola etorri zen aldeko argumentuak ematera. Dula 19 urte jarri ditun proiektu honen kontrako lehenengo bertsuak, eta gaur 19 urte behan dugu hemen gaude. Hortaz, hainbat bertso jarri dizkiot, AHT-ai, arriskua handiko txikizioai. Barruraino sartua daramagu presa, da osasunaz gaindi doa interesa. Konponbidea inork eraiki baleza, kasualitatez euren lagunen enpresa. Lehen arazoa doan eragin digute, gero soluzioak saldu nahi dituzte. 2006tik suntsipen zabalak, protesta paketsuak omen kriminalak, azkarrago lotzeko euskal kapitalak, atzerantz garamatza gestio makalak, 20 minuturentzat obran 20 urte, abiadura handia ironian dute. Bordele eta Burgos omen lotzekoa, baina hartuta dago itxura petoa. Latinaren puntua dela igrekoa, irla bat besteekin lotu gabekoa. Loturen izenean omen dihardute, hautsita eta zintzilik utziko gaituzte. Kostu hori naturan neurtuko balute, lurrari zortzaizkio 7.000 urte. Ezkio edo Gasteiz azken lurrikara, aipatu eztan beste geltoki bat bada. Uste dut trena naizta falta abiada, dagoeneko heldu dala pikutara.
lehen arazoa doan eragin digute, gero soluzioak saltzen dizkigute. 20 minuturentzat obran 20 urte, abiadura handia ironian dute. Loturen izenean omen dute, hautsita eta zintzilik utziko gaituzte. Bide laster bat zazpi bizitzaren truke, bizi hoien denbora bueltan nahiko nuke. Kostu hori naturan neurtuko balute, lurrari zortzaizkio 7.000 urte. Txikituaz baserri paisaita zorupe, tren hau bentaja denik nork esango luke. Trenen alde gaudela argitu nahi nuke, hobelen martxan dena zainduko balute. Eskuak urratuta simurez betean, mamuak belarrira xuxurla, eta zauria gordinik udoletan. Hay un jilguero en mi garganta que vuela con fuerza. Tengo la necesidad de girar la llave y no mirar atrás. Amarras tu mujer a temor llevar pared erdian. Sartutas izan nintzen, erantziaren eganerantzea. Gaurtik zelai berde batean izanik, gorioi eta irri, zaldunago zer ez dudan nahi badakit. Irua jaiko dena guztiarikaka, bizarte gizakoak oso pizkanaka, ari hoiene oso pizkanaka, agian miratuan baina zeraka. Eba! Askotan bezala, nahi zapatzen gaituzten askotan bezala, sinistu behar dugu hemen dena dala, ari hoiele hemen dena dala, herri indarrak asko egin dezakela. Goazte, goazte, eba! Dabiltzana, nolako pasada, egiten dabiltzana, nolako pasada, zertarako eraiki galdera plazara, ari hoiene galdera plazara, batzuen interesa denona ez bada. Aire, aire, eba! Izitzen danekez, kantatzen du herria, izitzen danekez, osatu behar dugu indartadorez. Ari hoiene indartadorez, argi entzun bezaten atxeteritzen. Zerrik asko! Ni kontatzerik, esatekorik bereziki nola hasi izan zen zundaketen kanpainak hasi izan zirenean 2023ko udaberrian, orduan elkartu izan ginela hainbat talde horri aurre egiteko, bai Nafarroa aldetik, bai Araba aldetik baita ere deialdia, baita Goierri aldetik, Gipuzkoa aldetik deialdiarekin horrekiko. Egin ditugu hainbat gauz ezberdin, haien barne mendi martxa batzuk, txirrindula martxa baita ere egin genuen, eta hitzaldi, txarla informatiboak edo baita ere izan ditugu. Protokolo bat atera genuen horrekiko,
zundaketekin izan ezkeroz, nola informatzen ginen, eta ostean geroz gauz egingo genuen aurrera eramateko. Zundaketekin hasi ziren kanpainekin, zorabiatu gintuzten, ja dagoeneko 3 kanpaina ezberdin edo atera omen dituzte, hasiera batean zundaketa gune asko atera genitu bai Nafarroa, bai Araba eta bai Gipuzkoa aldetik, beste batzuk gutxiago Gipuzkoa eta Nafarroa aldetik, eta horrekiko egin izan duguna informatzea, bi zundaketa hasi zirela erdizka utzi zituztenak antza Otxobi eta Izurdiaga aldean, Izurdiagan ordea gertakari bitxi bat non berriz ere joan zirenean zundaketa egitera baginen jendea ez uzteko intentzioarekin, non eta baimenik ez zutelako lan hori egiteko, Guardia Zibila ere atera zen, eta hasiera batean hasi zen langilei defendatzen baimenik ez zutenean. Ekintzetan jakin beharko ditugula nola dauden, informatuak, elkarren artean komunikatuak, udaletxea baimenik eman duen edo ez, jakiteko zenolako ekintzak egin. Eta azkeneko bitxikeri bezala baita, zundaketekiko, altsasun antza denez baita ere, 3. proiektua edo planoa, edo dena delakoarekin ezberdinarekin dabiltzatela, eta terreno partikularren batean galdetu omen ziotela ea baimena ematen zioten eta ezetza eman zioten. Bi aukera daudela, egoera onartu, ala borrokara batu. Azken batean, esan bezala, historiara jotzen badugu, eta historia adibidez Jone kontatu diguna da. Eta bera kontatu digu nola, beraien borruka eta erresistentziari esker, Gipuzkoa nola atzeratzea lortu zuten proiektu hau. Orduan, pixka bat, ideia horretan indarra egitea, ezta? Nola baiteko giltza borrokan dagoela. Hau onartzen bukatzen badugu, noski, implantatzen jarretiko dutela. Orduan, giltza borrokan dago. Borrokan eta antolakuntzan. Ze azken batean borroka hitz oso polita eta abstraktoa da, baina borrokak daukana da implikazioa, jarraipena, insistentzia, disiplina, estrategia. Orduan, pixkat, ideia horietan egineko nuke tiraka. Egia da, bate pentsatu lezakela ez gaudela egoerarik hoberenetan. Eta bate ere egian gaurko egunean, ez dakit beste 100 jende hemen ikustea eskertuko luke, eta nik ere bai, baina gauzak egoera hori da, eta nik ez dut ideia pesimista eman nahi, baizik eta alderantzizkoa. Jarraitu beharko dugu jendea konbentzitzen, jarraitu beharko dugu jendeari esperantza eta fedea ematen. Eta ekitaldi honek adibidez hori, ekarpen hori egin nahi zuen, adibidez oraintxe Josipik kontatzen zidan, emozionatuta zegoela hemen ikusten ari zena, hemengo ekitaldian, Oiana, Izar, Amaia, Jone eta hauek parte hartu duten da egin duten espektakuloak, esperantza hori eta indar hori eman dira, eta azken batean hori zen ekitaldi honen helburua. Orduan, esan dakoa, gure lanak izango dira esperantza hori indartzen jarraitzea, antolakuntza bera indartzeko. Ze azken batean, antolakuntzarik gabe, nolabaiteko presio eta jende multzoa handi bat antolatuta borroka honetan inplikatu gabe ez baitago gure helburua lortzerik. Eta hoxe, nire galdetzen zidaten astelehenean prentsoareko egin genuenean kazetari batek. Zure ustez, posiblean da proiektu hau geratzea, eta esan nion, proiektu hau geratzeko giltza antolakuntzan dago. Nolabaiteko jendartea handi bat artikulatzea, biltzea, eta denok batera nolabait kolpatzea, kasu honetan, botere politiko hau, beraiek direlako, nolabait erabakiak hartzen dituztenak proiektu honekin jarraitu ez. Baina horretarako giltza, borrokan eta antolakuntzan dago. Orduan, bukatzeagatik, dei egiten dizuet adi egotea, dei egiten dizuet esperantza ez galtzea, jarraitzea trintxera honetan, jarraitzea sokari tira egiten, generazio bat ere hor gaudelako, prest, implikatuta, kontzientziatuta eta fedearekin hau atera dezakegula. Así que eskerrik asko etortzeagatik, espero gustatu izana eta hurrengo deialdetan ikusiko gulkar. Txalo beroa!